hain zuzen ere, hasieratik aberria, herria eta nazioa garelako. Ematen du Hispania ez da existitu, ez dut inoiz aurkitu Hispaniarra dala edo zala esaten zuen jenderik, ez? Edota honelakoak. Orduan, nire ustez, bakarrik garatu dezakegu historia, baldin eta herri bakoitzearen hizkuntzan egiten badugu. Nik gaurko Estatu Espainol honetan 14 nazio kontatzen ditut. Bizirik daudenak, lehen aipatu dizkizu danak. Orduan, mesede egiten badidazue hor dagoen mapa pare bat banatzen jendeak ikusi dezan. Eta orduan, hau esan da, Europa osoan 180 nazio inguru kontatzen ditut. Hain zuzen ere, gehienek 1000 urte baino gehiago daukatenak. Eta orduan, Euskal Herria holan goiti bera edo beti gora ulertuta, 5 epe nagusi kontatzen ditut. Hor ikusten dituzuenak. Nik ikasi duanaren arabera, 6.000 urte dira, ardia, eta horrekin batera, artzaintza, artegiak, hartaldeak, hartzaiak eta horrek dakarren mundu guztiarekin, 6.000 urte dira gure artean daudenak eta zuzen ere Pirineoak zeharkatu zituela hartzantzak, ez? Garai horretan, kokatu dezakegu ere, euskal mitologia biziaren jaiotza. Eta, adibidez, horra aipatzen dizuet, Kismiren beraren argerpen argitxu bezain lainotsua. Ze kanpotik etorri zaigu Kristo hitza. Baina Barandiaranek esaten duen bezala, Kismi izena ipini zioten mendigainean ikusi egin zan laino argi edo izarrari. Gertaliteke orduan, bertako jakinek, ulertzea Palestinan zer gertatu zan bertara fizikoki joan gabe. Zer gertatzen zaigu? Bizirik dagoela oraindik bere azkenetan bada ere, gutxienez gure artean 6.000 urte daukan bizimodu tradizional hori. Horregatik aipatzen dizuet, orain gutxi ikusi dut, Ordiziako feria, 500 piko urte daukana, handikona, ospatzen dela, hartzaileak eta jaisten direla menditik, herrira, negu aldean, ez da. Naiz eta ja hor arazo bat ikusten dut. Hain zuzen ere niri interesatzen zait historia, baldin eta gaurko gauzak hobeto ulertzeko eta batez ere soluzioak ipintzeko balio baldin badu. Honekin esaten dudana da, Arantzazun egiten dan hartzantza eskola, klaseak erdaraz ematen direla. Eta niri hiri batean bizi naizen arren ez zait buruan sartzen, euskara hutsean izan dan bizimodu tradizional hori, gaur egun horren transmisioa, erdaraz egin beharra ustez jende gehiagoren gana heltzearren. Orduan, emetik ja planteatzen dut aldarrikapen bat. Gutxienez, hartzaintza gaur eguneko metodoekin bada ere, euskaraz transmititzearen beharra. Eta hala ere, orain 6.000 urteetan edo kokatu dezakegun historia osoa edo gehienaren epe horrekin gaur arte heltzen dela. Gero ikusten dut, aipatu beharreko beste epe bat, gero ja liburuetan ikusi duguna nolabait, perenetatik iparraldera doan herrialdei buruzkoa da, eta hor aipatzen da, Baskonia, Akitaniako dukerria, hor dituzuen datu horiek, baina nola ustez euskara eta euskal herriarekin zer ikusirik daukaten hitzak direnez, Baskonia edo Gaskonia horregatik aipatzen ditut. Eta aipatzen ditut ere, zeren eta erakunde politiko osoak izan bai dira, bai dukerri bezala, bai dukerri edota bai konderri bezala, batzutan delako edo zelako Akitania horrenpean izan bazen ere edo beste batzutan konpartituta. Pirineen alde honetara nolabait etorrita, 769 urtean aipatzen daia lehendabizi idatziz, orain arte aurkitutakoaren arabera, gertaliteke zaharrago izatea,
Navarra hitz famatu hori. Beraz, neurri batean, gaurko nafarrek, balkiko lukete gutxienez 1300 urtetako historia hori gutxi ez dena. Eta, klaro, ja hor sartzen gara, hain eztabaidatua izaten ari dan, batez be azken 10 urte hauetan, Nafarroako historia, Nafarroako konkista, Nafarroak otegaren, Euskaldunak, edo guzti hori hor pakete horretan sartzen dut nolabait, zeren eta izen ez bakarrik izan bazen ere, 1851 arte, oraindik moztutako Nafarroako erresuma horretatik, oraindik arrasto batzuk bertaraino heltzen dira, hain zuzen ere, estatu espainolak, ja, bueltatzen du, edo egin nahi du Nafarroa, edo lortzen du probintzia izatea. Hain zuzen ere, ustez erresuma bat izan zana, probintzia bilakatu zuen. Eta probintzia hitza, niri ez zait askori gustatzen esatea, Gipuzkoan eta gehiagotan aipatzen duzuen arren, pro benzere, hau da ja, zeratuta gaudela ordurako, hau da garaituta, ez da? Orduan, horregatik importantetzat hartzen dut, Euskaldun bezalako hitzak, eta orduan herrialde hitza badauka gutxienez 60 urtetako erabilpena, hain zuzen Gipuzkoan eta erabiltzen duzuen hitz hori ordezkatzeko. Badago gero, beste epe importante bat, hain zuzen ere, Kastila, Gaztelak, Araba eta batzuen ustez Bizkaia eta Gipuzkoa ere konkistatzen duenean, 1200 horretatik aurrera. Eta 1200 hori aipatzen dut bi arrazoiengatik. Probatuta dugulako edo 5 gaztelu eta bertako bizilagunek eta aurre egin ziotela Kastiliako konkistari eta zuzen ere Ebro zaintzen zutenak, bata da mendi punta batean izen ez du aurkitu harin ibili naizelako, baina bestea da Zabaleteko gaztelua, hain zuzen ere aipatzen baitut, Arabako Armarrian Zabaleteko gaztelua da agertzen dana, Ozioko gaztelua eta horrela beste bi. Bertako bizilagunek eta aurre egin zioten gaztelari 1200 horretan, baina ematen du Gaztela konkistatu zuela Araba, baina horren ostean, hori da, hemen aipatzen ez dana, baina agian ez da hainbeste aipatzen Gipuzkoa eta Bizkaia konkistatu zuela, nahiz eta horren ondoriak gero ikusten diren, hain zuzen ere Arabak egin zuelako nolabaiteko hor babesarena, ez da gainera be Bizkaia eta Gipuzkoa euskaldunagoak baziren orduan ere. Eta epe hori iparraldean 1789an bukatzen dala nolabait, hain zuzen ere foruen garaia dalako. Batzuk esaten dute horko Pirineoko foru edo delako lege hoien gandik datozela geroko foruak, aztertuko dugu, baina badago hor 600-700 urtetako epe handi bat, non hemen Rodrigok aipatu duen bezala, parkatu, herrietatik sortutako usadioak eta moduak, herri bakoitzean onartzen bai dago ordezkari bat, eta horiek badoaz eskualde mailako edo herrialde mailako instituzio handiegoetara. Eta horrela aipatzen dugu, Enkartazioko forua, Aiarako forua, Bizkaiko forua, eta, ezagutzen ditugunak Gipuzkoako foruak, Arabako, Arriagako kofradia, Nafarroa garaian ere omen dago horri buruz zeozer naiz eta erregeak zeuden, eta azken epe honetan bi epe txikia gora aipatzen dut, batetik abertzaletasunaren sorrera, horra aldaketa handi bat ematen da, eta gero ja, 1980 urtearen inguruan, abertzaletasun iraultzaren sorrera eta garapena. Eta horrela gaurko eguneraino heltzeko, hain zuzen ere nire historia interesatzen zait, ikusteko 3.105.000 lagun baldin bagara, guztiok botua ematen dugunen artean 1.000.000 eta erdi gara, eta indarrak horrelakoa daude gutxi gora bera. 800.000 boto pasatxo abertzale, batzuk PNV-ren abertzaletasuna kolokan jartzen duten arren,
eta ezkera abertzalea, eta ingura. Beraz, 800.000 boto batetik, eta Euskal Herria osotasunean onartzen ez dutenena 700.000 inguru. Horregatik planteatzen dut historian oinarrituta, Euskararen herria garela, espero dugu izatea gehiengoz ere, gutxi gora bera 1.000 boto lortuko duen aparteko erakunde politiko euskaldun eta euskaltzale eta euskarautzesko bat behar dala, hain zuzen ere historikoki erdaraz konkistatu gaituzten nahi betirako zeratzeko, betirako garaitzeko, eta hori da pitin bat laburpena. Gero, klaro, esatea, datuz datu duzuela hemen lan hau, laburpen egin dut, honetan oinarrituta. Eta 6 eurotan daukazuela hor salgai, eta haupa Euskal Herria besterik gabe.